Eztabaidetan hainbertze aste dituzte igaro, ta gaurkoan zenbat gazte ez da egiten arraro. Eztabaidatu eta bazkaldu, ibili gara oparo, gazte sentitzen den guztientzat, hemen lekua baitago. Zen nolako plazerra, zen nolako orea, gazteria jeiki da utzi du bere oea. Gaurko egunez nahikoa argi ikusi dugu ordea, beti unea izanagatik, orain dela tenorea. Eta tenorea denez, jeikitzen behar da hasi, 5 mail luzean jarriak hainbeste jende nahasi. Orainoen aizartua baina 30 urte kasi, bazen denbora nik genuela horrelakorik ikusi.